شوارع إلها كتير أسامي كل وجه بدور عبسمي شيء أواري شيء عم بدور على الدقة بالإحساس Benín, Burkina Faso, Bolicosta, Guinea-Bissau, Mali, Níger, Senegal, Togo, Camerún, Txad, Gabon, Ekuatore Ginea, Afrika Erdiko Errepublika eta Kongoko Errepublika. Bai, gaur kolonialismoan erroak dituen Afrikarrenganako arrazakeriaren inguruan hitz egingo dugu. Eta ez, aipatu ditugun herrialdeen zerrenda ez da kolonia hoiena. Gaur egun haien txanpona Frantziaren interesen zein erabakien menpe duten herrialdeena baizik. Berriak dira tramak poltsikuan, persona ezberdin taulan eta ispiluan, batean bazati bestean beti, erreginan, buruzikina, painezina, zulo berdina, puntu ezina, Kaixo, ongietorriak aterpea saiora, gaurkoan arrazakeriaren inguruan mintzatuko gara, eta horretarako bi gonbidatu ekarri ditugu gaur ere. Isa Egiguren, kazetaria eta Aitamariko kide, ongietorri. Kaixo. Eta Fatima Selle, gizarte hezitzailea, gizarte langilea, eta momentu honetan lan egiten duzu arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako Nafarroako arreta zerbitzuan. Atxaldeon. Hasteko gustatuko litzaidake gaiaren erroetara joan, zen badakigu arrazakeria ez dela zerbait berria, baina segurenik gaur egun ezagutzen dugun arrazakeriaren jatorrira begiratuta etortzen zaiguna burura da kolonialismoa, 19. mendeko kolonialismoa, naiz eta entzun dugun sarreraren arabera gaur egun kolonialismoak beste aztarna batzuk dituen. Non kokatzen duzue zuek arrazakeriaren jatorria edo kokatzen duzue baita ere kolonialismoan, badut zer ikusirik? Bai, dudari gabe. Nik pentsatzen eta adibidez jartzeko, Senegalen adibidez, ez? Senegalen baditugu arrantza munduan adibidez, Espainia edo Txina, aurreko gobernuarekin egin zituzten akordioak, orduan arrastreko arrantza da, bukatu dute hango arrantza guztiarekin, eta orduan zer gertatu da. Hango jendea, orain da juten dana, arrantzaleak, gaina pilo bat, baterak eramaten dituzte Kanariar irletaraino. Eta gero ikusten ditugunean irudiak telebistan eta ikusten dugu, eta gainera esaldi batzukin hor erantzunkizun handia dute komunikabideak esaten jendetza olatuak datozela eta hori guztia, hor hasten da, razismoa, baino askotan ez da kontatzen zer dagoen atzean, zer gertatzen da adibidez Senegalen, gu juten gea, hartzen dugu haien gauzak, baina gero ez dugu nahi pertsona hauek etortzea honea. Eta hori da kasu bat, eta Afrikan, ia herrialde guztietan hori gertatzen da. Esango zenuke zentzu horretan, Fatima,
izan daitezkela txanpon berdinaren bi aldeak, arrazismoa eta kolonialismoa? Bai, hau kolonialismotik hasten zanen, hasi zen Europako kontinentek erabaki, beraien poterea sustatzen hasi zenen, beste herrialde batzuta joaten bukatu zuen. Joaten kolonizatzen eta esklabizatzen, deshumanizazio prozesun hasi zenen, orduan deshumanizatzen zuten norbaike, kentzei oso humanizazio kalidade hori, o kalidadea ez zen izanen, kategorioi, eta aldi oso nahi dozo nahin, saldu, sexualki esplotatu edo esklabizatu. Hortiken hasten baga, gaur leheno gertatzen zena, gaur egungo egoeran zer ikusi guztie dauka. Bai, eta zentzu horretan ez, diozunetik gaiari helduta, deshumanizazio horrek eragiten du ez, ikustea gure berdinak izango ez balira bezala, eta orduan eskubidea dute Okzidenteko gobernuek, ekonomikoki herrialde horiek ustiatzeko, eta hori da gertatu izan dena historian zehar, eta orain, esan genezake beste buelta bat eman diotela energia berriztagarriekin, ez? Bilakatu da orain Afrika Europako datuak apaintzeko toki bat, eta bihurtu dugu gure zabortegi. Bai, azkenean berdina da, ez? Errepikatzen ari gea gauza hauek, Europa izan da, ez? Kolonialismoari inguruan hitz egiten badugu izan da oso potentea, orain Rusia eta Txina ere, aspaldi daude horre ere, eta orduan hori da, ez? Ustutzen dugu dena, baina gero ez dugu nahi honea etortzea, eta nola ikusten ditugu, zuk oso ondo esan duzu, ikusten ditugu telebistan patera batean jende pilo bat, ez ditugu ikusten gure aita, gure alaba bat bezala, eta horrela orduan hori da, nik uste dut errua handia, eta komunikabideek nik uste dut kontatu behar dutela, kontestu hori, kontatu historiak, ni adibidez Aitamarin egon naizenean misio batean, erreskatatzen duzunean jendea, aurpegiak jartzen dituzunean, beraien historiak entzuten dituzunean, dena zure irudi guztia aldatzen da, ez dauka zer ikusirik. Orduan gero ikusten duzu telebistan edo egunkarietan bakarrik zenbakitaz hitz egiten dugula, eta ikusten duzu ze gaizki egiten ari garen gauzak, ez? Orduan ez ditugu ikusten gu bezala, eta hori, hori ikaragarria da, ez? Eta hori pixkat historian zer askotan gertatu da, gaur egun arrazakeria eta xenofobiaren aurkako horretan bai gertatzen da, zuk norbait urrutitik, zuk norbait ez bazo humanizatzen, ez bai oso kategoriatzen da, ez bazo ezagutzen, erresagoa egiten zaizu kanpora botatzea, edo hemen egoteaz nahi izatea, edo zer gauzin nahi izatea, ez zaizu inporta zer pasabar zaion bere bizin, edo zegoeran bizitu behar diton. Baina hori dena dator hortik, ez deshumanizatzen momentutik, zuk aldiozoin nahi dozona, aldiozo gainera bota nahi dozona edo beretaz esan, dela egia izan, edo ez, baina zaizu inporta, ez oso behitzen egia edo gezurre den, esan ikiezo eta listo. Eta deshumanizazio hori, azken finean, elkartzen dugu ere kapitalismoarekin eta interes ekonomikoekin, eta enpresa handiek beraien helburuetarako erabiltzen dute. Askotan orain esan izan da, hori ez, berriztagarrietara bihurtzen ari diren enpresa energetikoak, orain ez dituztela erregai fosilak Europatik ateratzen, baizik eta Afrikatik, baina ez bakarrik honekin, baizik eta orain adimen artifizialaren garapenarekin eta teknologia berrien garapenarekin, badirudi horiek badaudela orairean eta ez dutela inolako azpiegiturarik, baina azpiegitura hori badute, eta azpiegitura hori erregai fosilekin ateratzen da. Eta orain ez da bakarrik koltana, ez da bakarrik baizik eta ikatza, petrolioa, erregai fosilak ateratzen ari ditugu Afrikatik eta ez Europatik. Eta honen inguruan ez dakit behar bezain beste hitz egiten den edo behar bezain beste dakigun.
Afrikaz ez da hitz egiten orokorrean, bakarrik hitz egiten da zeozer oso larria gertatzen bada, orain Kongon adibidez, hilabete hauetan, Kongo Sudanen ere gatazka izugarria dago, noizbehinka zeozer entzuten duzu, baina Afrikaz ez da hitz egiten, beraz ez da hitz egiten honetaz. Eta gauza da, azkenean kanbio klimatikoa ere izaten ari da orain arazo handi bat gauza hauekin, eta izango da beste gai bat, eta horrekin ere jendea migratuko du. Beraz, gero eta arrazoi gehiago dituzte migratzeko, ez? Eta guk beti pentsatu behar dugu zer antzunkizuna daukagu, ez? Europa bezala kasu honetan. Hala eta guztiz ere, badakigu kanporatu ditugula pertsona asko haien herrialdetatik, gehienak orain etortzen ari dira, baina beste batzuk iraganean ere etorri ziren eta badaramatzagu belaunaldi batzuk hemen pertsona razializatuak ikusten, ez? Igual iraganean ez zena hain ohikoa. Eta hala eta guztiz ere jarraitzen dugu lertu gabe hori izan zela nolabaiteko kanporaketa bat Europatik eragina, eta orain jasotzen ditugu hazi horiek. Nola uler daiteke orduan oraindik jarraitzea zera esaten duen diskurtsoarekin, buelta daitezela haien herrietar. Nik uste pixko bat ez delako onartu nahi zer historie nola izan den, bakoitzak bere historie bere modura idazten do, baina egie bat dago. Kolonialismoakin beste herrialde batzuta juntzan, materia prima guztia eraman zen, esklabizatu zen jendea deshumanizazio prozesu horrekin eta jende instrumentalizatu nintzen, eta hor pasatzena gaur egune bai ikusten da, ez da gauz bat desagertu dena, hango egoera guain konsekuentzi bihurtu die. Zergaitik esaten den hori, ez derako onartu nahi, lehen egin dena eta mantendu dena historien zehar, gaur egun herrialde pobretuk eta herrialde aberastuk sortu dituela. Bi klase ongo bi estamentu ongo bazien bezala, batzuk beraien babesa, beraien dirutza, beraien bizi kalitatea eukitzeko, beste batzuk egin behar zaio. Eta estruktura ekonomiko existitu den momentutik, hola zeitu behar do. Onartzen den momentun, lehenokoa gaurko eragin bat daukala, eta gaurko eragina ez dela Moderatuko, baizik eta etorkizun. Aldatzeko beste ikuspuntu bat jarri beharko zaiola eta beste modu batetik hasi beharko dela, ez da diskurtso igualak aitzen zeituko du. Bai, errealitate bat bestearen ondorio da. Isa, eta zu Aitamarin ibili izan zara, ikusi izan duzu pateretan dagoen errealitatea, haien herrialdeetatik iesi datorren jendearen errealitatea, zergatik datozona eta ze errealitate topatzen dutezen. Esaten da, datozela laguntza bila eta horretaz bizitzera, baina seguruenik errealitatea bestelakoa da. Bai, begira, kontatuko izkizut, ze asko hitz egiten dugu zenbakitaz, histori batzuk, ez? Adibidez, batzuk ziren Siriakoak, Sirian badakigu gerra bat egon dela, kasu horietan oso argi zegoen, ez? Baina gero bat zeuden historia batzuk, zegoen mutiko bat Mohamed, 15 urtekoa, Egiptokoa zen, egun batean zijoan kotxean bere gurasoekin istripu bat izan zuten, eta bere gurasoak hil ziren eta geratu zen bakarrik. Orduan egon zen hilabete batzuk lan egiten enpresa batean, modu irregularrean, noski 15 urterekin bakarrik, eta diru pixkat eduki zenean, esan zuen, Libiara joango naiz, eta handik saiatuko naiz Europara iristen. Baina berak ez zekien zer edukiko zuen, super triste zegoen, super bakarrik sentitzen zen, orduan super gogorra zen, ez? Gero zegoen beste mutiko bat, Ali, Nigeriakoa, 19 urte, hasi zuen bere bidaia 4 urte lehen, super gazte, eta gertatu zena zen Boko Haram dagoela, orduan, juntzian egun batean bere txera, esan zuten hilko zutela, eta orduan bera eta bere anaia eskapatu egin zidan. 4 urte Afrikatik, ez? 4 urte oso gogorrak, Libian oso gaizki pasa zuen kartzela batean, eta gero kontatzen zidan, nik ez zinuela imaginatu zer gauzak ikusi zituen bere herrialdean. Baina guzti hauek,
egunero, egon ginen 5 edo 6 egun, egon ziren argazkiak erakusten bere bizitzei buruz, bere herrialdei buruz, bere familiei buruz, eta guztiok sentitzen dira super harro, Siriakoak direla edo Nigeriakoak, eta denok daukate min bat behartu izan direla, handik juteko, eta denak esaten dutena da bere asmoa da bueltatzea, momentu batean edo bestean bueltatzea. Hori da nahi dutena, beraz esaten dutenean buelta itzatela bere herrialdetara, haiek bueltatu nahi dute, baino urte batzuk edo behar dute bizitza bat lasaia, lan bat euki, bakean bizi, baino asmoa beti da bueltatzea guztiontzat. Oso ongi dago ona aterpera ekartzea horrelako historiak, zen orain aterako gara kalera eta ikusiko dugu ea jendea kontziente den kontatzen duzun nontaz, eta horretarako ikusiko ditugu kale hotsak. Klase soziala, gero baita nire ustez baita ere desinformazioa. Nire ustez beldurra. Ezberdina izatea ez dugula ongi ikusten, eta kulturak ez dugula respetatzen, eta lana kentzen digutela, eta gauzi guzti horiek egiten dutena da ezberdina denari gaizki begiratu, baina ez da hola izan behar. Izan leike persekuzio baten bidez, edo baita ere baztertzearen bidez, pertsona hori, edo arraza hori, edo kolektibo hori, eta ni esan nuke modu violentu batean eta oso desintegratua. Gure kasuan, gure herrian, Euskara modeluko ikastetxe bat da, eta etorkinak daudenean, erderara joera dute gehiago, eta horrek ere herrian saiatzen gara besteak barneratzen, beraiek ez dute olako euskeraz hitz egiten, eta ikusten dut halako pixkat ez da arrasekeria, baina geratzen direla hizkuntza egiten duela alde batean egotea. Ikusi duguna segurenik iritzi publikoaren erakusle da, baino esan genezake geroz eta gutxiago badaudelako denetarako iritzia, eta azken aldian eskuin muturrak segurenik zentzu honetan kareta kendu du, eta horrek eragina dauka pertsona arrazializatuengan, ez dakit zuek egunerokotasunean kontaktuan zaudete pertsona arrazializatu askorekin, eta arrazismoa jasaten duten pertsonekin, zelako zailtasunak ikusten dituzue? Nik uste superbibentzia kontu badala, nik esautzen dut batzuk, eta benetan oso zaila da, esautzen dut mutiko bat, Ibrahim deitzen da, gaztea, 25 urte, ikasten ari da txantrean, eta orain esan diote pisuan, logela batean dago, eta utzi behar duela, ez? Orduan, deitzen du behin eta berriz, eta orduan bere ahotsa entzuten dutenen esetz esaten diote. Eta da mutiko bat da superformala, oso bide politia egiten ari da, eta esaterako beste egun batean burlatan, logela bat bakarrik ohe batekin, 350 euro kobratzen zioten, eta berarentzat gehiegi da, eta ezin du hala eta guztiz ere ikusi zutenean marrokiarra zala esetz esan zioten. Eta hilabete bat dauka, ez dakit zer gertatuko den, baina nahiko agoiatuta dago, eta mutiko benetan oso mutiko ona da eta zintzoa, baina bakarrik da adibide bat, gauza pilo bat daude inguru horretan. Eta arreta bulegoan horrelako amaika kasu. Eta jaso ditugulako kasuk, non inkluso famili bat osoa ez zian alokatu nahi. Eta kasu honetan esatezun, jutezen entrevistak, telefono iken zitunen zaie, zeia moztu zian bidea. Baina inmobiliaratik jutezenen pisu bat behitza ikuste zuen momentun atzeraka botatzen zuen. Hola, hilabetek eta urtek eta zaie da, gero izuk jasotzezo eta nola zesate jozo, arrazo behar daukezo, ez dizu alokatu nahi. Edo bengati, baina ez dizu alokatu nahi. Eta hori dena sostenitzea, apoiatzea eta zaie, ez da errexak, gaina, esan dunangatik.
arpegi hartze jozunen, ja beste ikuspuntu bat daukezolako. Bai, eta hemen galdetu nahi dizut, Fatima, batez ere zuri zen lan egiten duzu eta egunerokotasunean bazaude oso ohituta horrelako egoerak ikustera. Ez da bakarrik pertsona irregulartasun egoera batean dauden pertsonenganako jazarpena, baizik eta arrazismo instituzionala benetan arrazista da eta arrazarengatik gertatzen dira identifikazioak eta bestelako egoera ilegalak lehenago kontatu diguzu. Garatu dezakezu pixka bat. Guk ofizinan kasuk jasotzikunen egoera identifikazio hortan baitan, bai, asko ikusten dela polizik edo gelditua zikitxora, galdetze jozo zergaitiken akogidan, bertan da normalizazio bat eman da, daude kasuk, ez dituera kartzen due kasue, baina ez da aurrera seitu nahi, ze beldurre daukea represariak egoteai, edo rebiktimizazioari beldurre daukea, berrez historioi berdine kontatu behar izatea eta dudan zalantzan jartzea, edo normalizatu duela, badaude kasu, galdetze jozo zenbat alditan galditzen da dizuen, da bai nahi hasten zehar 3 aldiz galditze egitea, eta esatizu baina eski normala da, nik ulertzetzen gaitik gertatzen zaitena, eta gelditzen zapiskot sokatu esan ez da normala hainbestetan gelditzea eta perfila izatea hain horrokorra, zezuk norbait polizik bere lan aiken nahi denen, baten bile baldin badi joa, zerbait zehatzako auki barko do, ez? Erderaz esan behar, hombre marroquí de entre 25 y 30 años, es que te entra mucha, no marroquí, sino magrebí, que ya ahí te entra una cantidad oso handia, ez daukizuna... Bai, eta lehenago kontatu diguzu, ez dela hori bakarrik kaleetan gertatzen, baizik eta bulegora ere sartu egiten dela polizia. Guk datuk hartukola ez dauzkeu, baina bai aiatu zaigu beste norbanako pertsonataz pasadera, toki konkretutan sartzen hasi diela, identifikazio hortan, rela da, zaten dena iken. Eta hoi beldurra ematen do, ze puntutan aiatu behar, non olako gauzek aldien gertatu gure ondoan da ez duen ezer esaten. Bai, hemen nik esango dut ez, Paris 65 nabilela eta Paris 65 sartzen direla, eta ez pertsona baten bila, baizik eta orokorrean, arrantza egitera doazela bertara eta ea zer erortzen den beraien sareetan, besterik gabe. Eta horren aurrean zelako laguntza eskintzen duzu ezuek? Arrazakeri eta xenofobiaren aurkako arreta bulegoan, guk eta migrazio politiko departamentuko zerbitzu publiko bat, Nafar gobernuko zerbitzu publiko bat, eta 2 bulego dauzkegu bat tuteran eta beste bat hemen. Arreta, ekipo teknikoa dau... Ekipo teknikoan gaude 6 perfil tekniko. 2 hezitzaile, 2 psikologo, tekniko juridiko bat eta abokatue. Abokatuke bai koordinatzaile lanak egiten dituna. Kasu bakoitze individuala da eta lan integrala egiten da. Intersekzionalitatea kontu neukita eta genero perspektibatik hasita. Kasu atenditzen dituna da incidente diskriminatoriotik, non pertsona norbanakoan perspektiba hori daukan momentutik kasua barrena sartzen da, gorroto delitu aldien kasuraino izan. Ez dakit ongi izan dute, baina hor. Hortan, eta kasuk jasotzen ditunen egiten du gure investigazio propioa eta saiatzen ga arlo guztietan, edo esan dituen arlo guztioetan akompainamendu modukon bat egiten. Eta gero, bai ikusi ditula ofizinan kasu asko datutan, 2024an provisionalki esan dezakegu izan ditula 261 kasu ingurun. Hortik, 119 tuterakoak eta 157 Iruñekoak. Eta gero, datu gehiago bauzkegu, adibidez, genero ingurun izan dezakegu 140
40 dela gizonezkoak diela, eta 25% emakumezkoak. Gauzat preokupantea ze emakumezkoak ez du hainbeste, ez ditu hainbesteko salaketak egiten ofizinan, gizoneka bezain beste, baina bai ikusten da emakumezkoak ekartzen dituen kasuk, larrialdi maila altuagoa daukeala. Bai, hor sartzen da genero perspektiba eta intersekzionalitatea. Eta hortan bai esan barra dela, intersekzionalitatea ezin dela kanpora utzi horako kasutan. Guk arrazakeria eta xenofobiaren aurkako zerbitzuan hortan bakarra mugatzen ga, baina bai ebaluaketa o akogida ikendenen, nire lanen bai ikustitotera beste necesidade batzuk, non sartzen da pobrezie, sartzen da beren egoera administratiboa, alda esan, adibidez, ofizinan, 40% situazio administratibo irregularan daude. Hoi bai esan barra dela, gure ofizinan ez dauke zer ikustek behien situazio administratiboa guk lan analizateko. Nahiz eta administratibo irregulara nazionalizatua izan, arrazakeria edo xenofobia jasotzen duen momentutik gure zerbitzura etorri da. Traba pilo bat jarritare eta nahi ez dutenen gainetik pasata ere, etorkizunean ikusiko dugu jende arrazalizatu gehiago kaleetan, hori argita garbi gertatuko da, orduan hori izan daiteke albiste ona ez, gertatuko da. Hemen bat daukazu. Eta bai, hemen bat daukagu. Ez dakit nik ezin dut uste esan. Esan nahi dut, azkenean nik uste dut horrek eragingo duela nolabaiteko kontzientzia aldaketa edo eragin beharko du. Nola ikusten duzu etorkizuna amaitzeko? Nik ikusten dut egia esan da aldaketa bat Nafarroan gazteekin. Denetarik ikusten duzu ez da betikoak ez, denak txuriak eta horrela eta polita da. Nik uste dut oso polita dela eta seguraski gazte askok aldatuko dituzte gauza hauek. Borroka handia daukagu, ez? Bai, orain borroka sare sozialetan igual, ez? Bai, asko. Baina, gero gerturatzen bagea eta denok esautzen bagea, ikusten duzu, ez garala hain desberdinak. Egia esan da, nahiko berdintxoak ega guztiak. Beraz, nik nahiko baikorra naiz, bai. Eta, zu baikorra? Nik bai, ikustet, ala ikustet. Nik razializatu naiz, orduan ez eta nahi zinura joan behar, onartu barko du, etorri gala honea eta bizitzeko aukera, tenemos el mismo derecho, ez duzu zertan guri kanpora bota behar, elkarrekin gauza oso politekin detzazkegu. Ez gatoz honea deus txarra itea, bizi, eta ez nire gurasoak nire kasun, zen hemen jaioa naiz, baina etortzen da bere bizie hobetzea. Eta esan den guztin ondoren ikusi barra da zergaitik etortzen den bere bizie hobetzea. Amaierako mezu positibo hau, itxiera ederra, eskerrik asko, gaur gurekin izateagatik, eta berriz elkartuko gara aterpean. Fatima Seyeren familia afrikar jatorrikoa da. Bere ama Senegaletik etorri zen eta ez zuen azterketarik egin behar izan nazionalitatea lortzeko. Orain, gainditzea derrigorrezkoa da. Traba burokratikoa unitz gehitu dira azken aldian, eta diskurtso arrazistak areagotu berriz ere. Ziklo errepikakorra da. Baina bitartean, gure artean ugarituz doaz azal beltza duten pertsona. Asko bertan sortuak. Ezinbestean, arrazismoa desagerraraziko da apurka-apurka eta eskuin mutur konspirazionistena bere horretan jarraituko du, honako hau esanez. Kalergi plana aurrera doa, guk diogu, zorionez, Isa Egiguren bezalako aktivistei esker. Comença el show, surto del pou per tocar el cel, tastar la mel que podem fer tan sols d'acord, tastar l'amor que ens porta al verd.